Oiangu parkera gerturatu gara gaur, Ordiziarrok gure etxetik gertu daukagun paraje zoragarri honetara. Horren arazoia garrantzitsuena gaurkoa izan da hemengo araudia edo goraraztea. Gaurkoan oso txukun topatu dugu, gure udal langileak bertan ibiltzen direlako egunero eta hortaz arduratzen direlako. Baina ez da beraien ardura bakarrik. Oiangu parkea zaintzea eta txukun mantentzea Ordiziarron eta inguruko edo bisitan etortzen diren guztien ardura da. Oso garrantzitsua da gogoraraztea momentu hauetan bertara gerturatu gaitezkela, kirola egitera, paseatzera, eguzki hartzera, jolastera, aukera asko ematen dituen parkea da, baina horrek inplikatzen du baita ere arau batzuk bete behar ditugula. Adibidez, barbakoak egin daitezke, baina horretarako erabilgarri dauden baliabideak erabilita. Ezin deu barbakoa mugiko horroitako bat ekarri eta erabili. Gogoratu baita ere ezin dela akanpatu eta txakurrak lotuta eraman behar ditugula. Maietan biltzen geanen, lagun giron, familiarekin eta beti kontutan izan behar dugu oso garrantzitsua dela maioiala maizapia erabiltzea. Berrerabilgarria bada, askoz sortzen dugun zabor guztiarekin, hondakin guztiekin. Bukatzen dugunean, jaso inbarra daukau eta dagokion edukiontzian bota. Horrez gain, beste arau batzuk ere daudela gogorarazi nahi dizuet. Iturrien erabilera arduratsu egitea oso importantea da. Saiatu behar gara, ura ateratzen den elementura edo ez hurbiltzen ez ikutzen. Jasotzen deunen ura, kubotan edo edateko. Eta komunak ere irekita dauzkagu, baino momentuz asteburutan bakarrik. Goizeko 10:00-tatik arratsaldeko 8:00-tara. 3 aldiz garbitzen ditugu egunean, udara hurbiltzen denean ere, ziurrenik astean zehar ere beharra izango da eta irekiko ditugu. Baina beti bezala errespetuz erabili behar ditugu. Hau guztia esan da, nik nahiko nizuek esan baita ere Oiangu parkea gozatzeko lekua dela, zoragarria da, eta horregatik bertan distantziak mantenduta, elkar zainduz, eremua errespetatuz, baina gozatzeko deia egiten dizuegu, eta beraz hori bizi Oiangu.